Egunon guztioi, 2003tik aurrera emakumeonganako indarkeriari buruzko datuak jasotzen hasi ginenetik, 112 emakume eta 11 haur erailak izan dira Euskal Herrian. Zenbaki onartezin honen atzean izenak eta izanak daude, erauzitako bizi proiektuak. Eta bereziki gaur memorian gorde nahi ditugu 2021ean zehar erail dituzten Erika Tabares, Kontxi Gonzalez, Aintzane Pujana, Marea Pilar Berrio eta Miarritzeko 75 urteko bizilaguna. Urte honetan ere bereziki aipatu nahiko genuke izebergaren punta diren erailketa hauetaz gain ohikoak bilakatu direla gizonezkoek taldean egiten dituzten bortxaketei buruzko salaketa publikoak. Eta gaurko egunean ere, bere etxetik kaleratu nahi izan duten indarkeriaren biktima den Joaki gogoratu nahi dugu, berbiktimizazioa zer den erakutsi diguna. Hala ere, eraso bakoitzaren aurrean, hauek salatu nahi dituen mugimendu feminista saretu bat, atera da kalera. Gaurko egunean ere, talde hauen lana eta ezinbestekotasuna azpimarratu nahi dugu. Euskal Herriko Bilgune Feministak gaurko egunerako egin duen komunikatuan, etxea segurua ez denean, feminismoa sarmatu leloa erabili du. Eta bereziki aproposa iruditzen zait, daukagun testu inguru larriaren aurrean, antidoto bat dugula, erakusten digulako. Jendarte eta etxe askeak, seguruak eta bizigarriak eraikitzea dagokigu, eta gu guztiok barnebilduko gaituen komunitate zaintzailerako badugu tresna, feminismoa. Beraz, gaurko egunean, legebiltzar honetatik, erasoak salatzeaz gain mundu justuago bat, biziago bat, askea, eraikitzeko lanean ari diren feminista guzti horiei ere, gure aitortza eta miresmena. Zuengatik gara. Urte luze hauetako lana izan da indarkeriari maskara kentzea. Ez da lau zoroen kontua. Sistema patriarkal sendo baten ondorioa baizik. Indarkeria matxistei buruz egindako makroinkestak datu larria maigaineratu zuen. Bi emakumetik batek indarkeria matxista pairatu du bere bizitzan zehar. Gazteen artean, sareetako indarkeria kasuek etengabe egiten dute gora. Eta indarkeria matxista eta aurren kontrako abusu sexualek duten harreman estua, beste behin agerian geratu zitzaigun pasaden astean agurainen. Nahikoa da. Normaltasunera bueltatzen ari garela esaten genbiltzanean, indarkeria matxista pairatzen duten horientzako ospatzeko normaltasunik ez dagoela adierazi genuen. Gutariko bakoitzari dagokigu egoera hori aldatzea, eguneroko zereginetatik hasiz, gure inguru hurbilean jardunez, eta gure kasuan, legebiltzarretik horretarako beharrezkoak diren baliabide tekniko, ekonomiko eta politikoak aktibatzeko konpromiso hartu behar dugu. Eta gaur konpromiso bat ekarri dugu ona. Egun dauden baliabide guztien gaineko analisi sakon bat egitea proposatu dugu. Jakin dezagun ze baliabide ditugun. Jakin dezagun daukagun hori nola dagoen. Horren erabilera egiten duten emakumeek zer pentsatzen duten. Hor lanean ari dire langileek nola ikusten duten haien egunerokotasuna. Erronka handia dugulako eskuartean. Indarkeria matxistaren markoa zabaltzen ari garen honetan, bikote harremanetatik haratago doan indarkeria sistemiko bizala identifikatzen ari garen horretan, pausu hauek prest izan behar gaituzte. Dagoen ona babestu eta hobetu beharrekoa edo sortu beharrekoa mai gaineratzeko. Punitibismoa baino, biktimak izandako emakume eta aurren beharrak erdigunean jarriko dituen eta haien bizipenaren aitortza eta erreparazioa jopuntuan izango duen sistema bat eraiki nahi dugulako. Eta horretarako oso garrantzitsua iruditzen zaigu, etengabe eraikitzen jarraitzen dugun babes sistema, erabili behar izan duten horiengandik nola hautematen den jakitea, profesionalen egunerokotasunetik nola dabilen ezagutzea, azken finean, ebaluazio sakon bat egin aurrera egiten jarraitzeko. Erraza izan da oso, zuekin batera akordio bat erdiestea, eta guztiei eskerrak eman nahi dizkizuet. Baina gaur, utziko didazue bereziki, Isa Gonzalezi musu handi bat bidaltzen. Zu falta izan zara, Isa, gaurko eztabaidan, baina zure esku bakarrarekin osatu duzu ere erdibideko hau.
Gaurkoan, legebiltzar honen konpromiso argi bat ikustarazi nahi izan dugu. Hobetzeko eta ikasten jarraitzeko pres gaude. Hori ere bada, indarkeria matxistari aurre egiteko jarrera. Babes, baliabideen egungo egoera sakonki ebaluatu behar dugu, politika publiko feministak martxan jarri eta bizitza bizigarriak eraikitzeko. Amaitu nahiko nuke, mugimendu feministak gaur antolatu dituen mobilizazioetan eta ekimenetan parte hartzeko deia egiten. Kaleetan ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko, Etxebarrieta Anderea.